A ver, tonto nahi tena egea. Antzazelanak antzokitan egitea, tontakari bada. Metron, eo autobusetan, eo abioietan askoz publiko gehi osartzen da. Eseri hon, tontu daik egitea, benetan. Bera, aurreko azten nire bisita ginekologikoa iburuz itzegin nun. Ba, bakizu ezer, esaten dute ginekologoak, ginari buruz esaten dute, bere barrukaldea gure gorputzeko atalik garbiena dala. Ba, antzokiekin gauza igualtxo gertatzen da. Momentu honetan toki gutxi egongo da, antzoki bat baino garbiagoik, eta seguruagoik, ez benetan, ez detiz beste inun ikusi olako higieneik, pertsonen arteko distantziarik, musukoaren erabilera zorrotza horik, inun ez. Antzokiak dira gaur egun munduaren vagina, jaun andreok. Bai, gaina batzuk hilerokoare badute, nola hilean behin programatu ezaketen bakarrik, hilerokoa. Ojo, menopausian sartu direnak, badaude. Bai, ja ez dira nunbait jain produktiboak eta ahanzturaren lehorteak jota hor daude. Ba, hauek ere ureztatu egin behar dira. Bai, sekoak diruiten bazterrak ere, hola, loratzen direlako behar bezala zainduz gero. Bati baino gehiago hori nik entzun diot. Ni bazpada antzken aldian ez antzerkira joaten. Danik, bueno, eta zeatik, jakin baditeke. Ez dakit, ba, a ber, segurtasuna agatik. Danik, ja, bueno, Carrefourreko pasilloetan bueltak ebiltzea, seguro gerutxaltzeizu. Ez, a ber, baina, danik, baina zer? Astean behin jote zara, ez da? Ba, baina, a ber, jateko erosi behar dudalako, ozea, lehen gaia da. Eira, Doritos Tex-Mex eta Xandi 00 gabe, ustez, bizizaik ezkela gaurren, handik. Bai, klaro, a ber, bai, eta antzerkiri gabe ere, oa, enote joda, bai, bai, nabari da, bai, nabari da, motza. Nek, razi itxeit jende galdetze itenean. Ez dezu inoiz txindoki ego, serion? Edo, ez dezu inoiz futbol partidu bat ikusi benetan, sazuzenean, serion? Zuk, zemat antzezlan ikusi dituzu zure bizi osoan. Eta segi haiek, eh? Ja, jo, baina ez dakit zaldibikoa izan da txindoki ez igotzea, flipantea da. Ja, ja, jode. Eta iru neurona terdi eukita izketan jakit ere flipantea da, baina izu hortxe aizea izxildurein behela, ostia. Bera, segurtasuna zaik gehala, lan egin nalizateko, askotan PCR probak egin behar izaten ditugu. PCR probak. Nik. Bera, ginekologari beldurra galdu nion PCR-ak ezautu nitu, nionea. Uste baiet. Eta geho, horren bardeu, telefonoan ondoan, dei baten zain. Negatiboak gehala, esango digun, telefono dei horren zain. Ni negatiboa naizela entzuteko desiatzen. A ber, ni! Emakumea naiz. Antzerki egiten dut. Euskedaz antzerki egiten dut. Sinitxi jazue oso positiboa naizela, bestela, hau dan aurrea matik ez da. Bestalde, hausnarketa bat. Zerk bultzatzen du antzerki kontsumoa. Bera, bendala gutxi irakurri nuen, Donostia kulturaren arabera, aurtengo udako antzerki balantzea, bueno, honeko positiboa izan dela, Jon Plaza olak, bere irabazia antzezlanarekin, eta neonek, txanagorritxotik otxo emera lanarekin, sarrerak agortu hemen ditugu. Bai, omen bate baino bia pentsako zuen, hau zer da torren txuleatzea? Una pixka bai. Bai, mire, meritxu guztia ezken du, bai, pixka bai. Bai, apsan eta proetxaten guet esateko. Baina, a ber, jargaitxezen lorpen bakoitzaren atzean. Meritxuetatik garatago. Zein da gaur egungo antzerkiaren egoera erreala. Azken aldian, nire lankide askoren emanaldiak bertan bera gelditzen ari direla jakindet. Eta antzokiak erdi utxik gelditzen direla ere jakindet. Tari, galera bat etorri zai burura. Zenbateainoko eragina du telebistak antzerkiarekiko. Telebistako aurpegi ezagunak izan ez bagina, Plaza Olak eta Biok beteko algenuke antzokirik. Ba, ustez ez ez. Sentitzet, baina erantzuna tristea bezain gordina da. Betiko antzerkizaleak, militanteak, kulturzaleak joango lirateke. Baina askotan hori bakarrik ez da nahiko antzokiak betetzeko. Arrakasta deritzu hori lortzeko. Eta zer da arrakasta? Gustoko lanean arrastaka ibili barrek izatea, huxe da. Zenbat ari zentzun ote den nik, lankideren batengatik esan didatenean. Eta hori bain zertan da bil? Ola, tonu triste batekin. Gai, galdetuta, hola, kojo batek hanka putzutan sartu eta prakabarrenak suabe, suabe, eta poliki-poliki zipriztintzen ditunen bezala, ba, hola. Bera, humilazio motela baino gauza itogarria gorik ez dago. Txantzazu, ja, joder, eta jarraitzen du, eh? Ez, eski aspaldian ez du, hola, lanik egin, ez? Tazuk, bai, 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 antzerkian dabil, alako jira bat egiten nahi da, eta alako obrarekin, eta sekulako arrakasta izaten nahi da. Ai, abestea jarraitu egiten du. Bai, baina, esan nahi dut, eta hor usten du, esaldia, zintzilik. Zintzilik, suizidatze da dijon teoria baten moduan. Eta zuk badakizu horren atzetik zer esan nahi duen.
Esan nahi du telebistan ja zelda, ez dala saltzen. Zenbatean za telebistan ateatzen ez bazia, etzea existitzen. Hori alda gure patua. Hori alda gure antzerkiari zor diogun errespetua, ez? Zuzeneko artei. Eta ojo, ni hemen oso gustora nabilanean. Oso gustora. Inork ez ezala pentsatu, telebistan azaltzen ez banaiz, profesioa utzi dudanik, eo, balio ez dudanik, eo, desagertu egin naizenik, eo, akatu egin naizenik. Jarra ezagun mesedez antzokiak betetzen, holtza gainean dagona, barre libreako Aitziber, eo, aki arribako Jon Plaza hola den, erreparatu gabe. Joan gaitezen antzokira, antzerkiaz gozatzeko, placer, utxagatik, eskarrik asko.